Kalitatea eta aniztasuna dira ohi bezala erritmo eta estilo desberdinetara irekia dagoen jaialdi honen ardatz nagusiak. Oraingo honetan, esan dezakegu, 18 musika emanaldi eskainiko ditugula, horietan generoaren figura nagusiak nabarmentzen dira, baina talde lehiaketaren bidez gazteen alde egiten dugun apustua ere ez dugu ahazten. Horri esker, belaunaldi berrietako artistei aukera bat eskaintzen diegu eta ezagutzera eramaten ditugu. Aurtengo Getxoko jazaldia indartuta dator, handituta, proposamen berriekin eta Getxoko eremu berrietara helduta, eta hautaketari dagokionez, aniztasuna, izen zaharrak eta berriak, emakumeen presentzia nabarmena eta aberastasuna handiko, hau da, jasa sekula entzun ez duenarentzat eta izugarri maite duenarentzat eskaintzak dakarren proposamena.